Eman egoak Euskal Herriko ikastola ezberdinetan antolatzen dugu zen euskarazko udaleku irekiak dira. Haur hezkuntzako 3. mailatik hasi, hau da 3 urteko ikasletatik hasi, eta LH osoan, LH 6. mailara arte luzatzen dira zen udalekuak dira gure programan sartutakoak. Uda garaian antolatzen dira zen udalekuak dira, ikasturtea behinan bukatzen denetik, uztailaren 3. edo 4. aste arte luzatzen dugu. Guk eskaintzan 5 aste edo 5 txanda eskaintzen ditugu, baina gero ikastola bakoitzak erabakitzen da, txanda batetik 5 txandara bitarte zenbateko zabalkunde edo zenbateko eskaintza luzatu nahi daben gurasoen artean. Eman egoak udaleku hauen helburu nagusia euskaraz aritzeko eta jolasteko gune edo espazio ezberdinak ikasleen edo gazteen esku jartzea da. Beti astu barik, udalekuak oinarritza daukezen helburuak, harremantzea, komunikatzea, beti ere modu ludiko baten eta jolasa eta ikasleen parte hartzea erdigunean jarrita. Aztekako programa edo gai ezberdin bat lantzen da, 5 aste daukagunez, 5 gai ezberdin landu ditugu gure artean, 5 aste ezberdinetarako programazio bat landu dugu. Eta aste bakoitzean tokatzen den gaiaren arabera, jarduera, irteera, tailer edo jolas ezberdinak lantzen dira. Adibide moduan gai horrek dira alde batetik txapela buruan eta ibili munduan, Euskal Herriko jolasak ezagutzeaz gain, munduan zehar dagozen beste jolas eta joko tradizional batzuk ezagutzeko. Beste bat emozioak eta harremana, gauden egoera berezi honetan uste dutelako garrantzi handi hartu daben bi gai direla. 3. gaia izango zen lauburua, naturaren 4 elementuak, ura, haizea, lurra eta sua. Eta beste bat izango zen mugitu gorputza, gorputza adierazpenakin, musikarekin eta horrek atzetik dakarzen beste hainbat konturekin harremandutako jolas, joko edo dinamika ezberdinak besteak beste. Begiraleak guaz urte luzetan elkarlanean dabiltzan Zirimola ikastolen aizialdi taldeko edo aiziola begirale eskolatik formatutako eta irtendako begiraleak izango dira, hemengoa bertokoak eta ero tokian saiatzen gara ere bai ikastolako bertako ikasle hoiak izatea edo behintzat inguruko hezitzaileak hartzea lan hori egiteko orduan.